eta lehia egoten zen beti Lemazainaren eta Arotzen buruaren artean. Lemazainak bizkorrago nahi izate zuen joan, probatu egite zuen mazten erresistentzia. Arotzak ordea astiroago nahi izate zuen joan, zaindu egin nahi izate zuen barkua, osorik iristeko portura. Sarritan pentsatu dut lehia bera daukagula denok gure barruan. Badugula Lemazain bat arriskatu nahi duena eta Arotza nahiago duena gorde, seguru jokatu. Makinariek hartu zuten gero Arotzen tokia, eta berdin-berdin jarraitu zuen lehiak, gaur arte. Makinariak makina zaindu nahi du, ez dadila gehiegi berotu. Lemazainak denak emanda nabigatu nahi du makina guztian. Mielek pintatu egite zuen. Behin promesa egin zion gure aitari toki argia soldadu britainiarrek harrapatu eta Stonewayko portura preso eraman zuten gertaera hura pintatuko zuela eta kuadroa oparituko ziola. 1988an eman zion azkenik kuadroa Mielek aitari, Apresamiento del toki argia, izenarekin. Kuadroan ontzia bera ageri da. Arrasteko txalupa beltza tximinian Larrauri Hermanos enpresaren bandera zeukala gorria eta beltza. Arrastreroaren ondoan kostazaina dago. Jura du izena. Gerrako barkutik zodiak bat ateratzen da eta toki argiara doa. Arrantzauntzia bitartean sakubete arrain ari da igotzen bordera. Sakukada ederra izan zen ura, esan zion Mielek aitari kuadroa eman zionean. Azpian data bat dator, Rockall 1982ko maiatzaren 22. Horixe zen ontzia preso hartu zuten eguna.